Gaur Senegaleko jaialdian gaure. Area bero, oinak dantzan. Hau, jonidaki dela zizen orain dela, 4-5 urte. Irakasle baten proposamena izan zen herrian dagoen elkarteen ematekin biltzea. Urten zen taldea zen Jakar, da Senegalekin lankidetzan ari den talde bat. Eta komentatu genien aberri dira gustatuko litzaiekin zerbait elkarrekin egitea, bai esko eman zuten. Eta ez dakit laugarrena, 5. urtea da. Kale ertzean, espezien usaina airean. Umeak korrika, zagarrak geldirik, denak Hori falafelen siriakoa, eta bestea tortilla, eta hori biak oso gozoa. Patata, daukat tomate, garabantzua. gaua luze. Ez dut etxera joan nahi oraindik ere. Han handia izaten da, zaila izaten dira igual 3 hilabete nahiko lan intensoa. Eskatzen du dedikazio handia batez ere tutorena, porque zaila egiten da gestionatu horren beste ikasle. Eta gero egia da, urtero gora berak izaten dira saioa prestatzen, baina gero suertea da zer dan, baina oso ederki ateratzen da. Zapi gorriak, urdin berde soinekoak, zure begietan zua eta bakea, bazkeitzak nahaztuta tokiko doinuekin, mundua txiki, plaza... Bueno, ekitaldi hau ospatzen dugu edo, azken finien munduan ez da dena ona eta Senegalekua da aukera bat, ez? Azken finien osasuna eta gauzak itxeko ez da, eta Aretxabaletan dago elkarte bat deitzen dena Jakar, eta horrek itzen dagoena da Senegalei diru laguntzak bidali edo ospetsuak euren bizi modua baldintzatzeko eta baldintza hobiak edukitzeko azken finien. Eta orduen gure eskolatik eta beste ikastola eta eskoleta batzutik hartzen dauena da aukera hau proiektu komunitario bat deitzen dena bezala eta itzen dauena da dirua bildu edo objeto batzuk bildu Jakarrei emuteko eta Jakarrek Senegalera joamateko. Senegaleko jaialdian gaude. Irakaslea gustora, ikasleak igual konturatzen dira egiten dako lana dela herrian aurkezteko zerbait, familiak ikusiko dela, gero konturatzen dira zenbateko garantzia daukan, eta nik uste polita izaten dela. Behin dirua bildutakoan, ematen dutzagu Jakarreko jakinarazi zenbat diru bildu den, ematen dutzagu dirua, gero beraiek egiten dute gestionatu, beraiek gestionatzen dute zen material erosiko duten, eskola materiala izaten da, eta gero urtero kursoa hasitakoan bidaltzen digute ospakitzun bat egiten dutean Jakarren, oen bamen, eta bidaltzen dizkigute hango zeremoniaren bideoak eta gero lako informe detailau bat, izetan banatu den diru bat. Kuadernoetan ez dakizen badiru, poligrafotan ez dakizen. Txosten oso kompletoa bidaltzen digute, eta gero eskolan erakusten dugu. Asmoa da, proiektu komunitarioa indartzea, eta nik uste familiak eta ikusten da benean zer egiten da, familiak eta ondo hartzen dutela.